Kaixo, edune! Kaixo, Jeni, zemuz? Ondo tazu? Ondo de bai, ondo. Popin, elkatu gea. Bai, eski agenda oso bete daukat, eta zu. Bai, edune ikasketak altuta. Zer ikasi zenu kontaidazu? Bueno, kazetaritza ikasi nuen, bai, Leioan. Kazetaritza, orduan zan 5 urteko karrera. Eta egia esan hasieran bokazio gutxirekin, jakin gabe zer egin behar nuen edo zerta dedikatu nahi nuen. Baina, bueno, gero sartu nintzen hor gurpil batean. Ze egin genuen casting bat bekadune izateko irratian, eta probatu nuen eta hasi nintzen praktikak egiten Euskadi Irratian. Eta gero beste casting batean, beka lortu nuen ETBen informatibotan, bekadun aritzeko. Eta, hola, kontratuak lotzen, gaur arte. Ikasle hona zinin orduan. Ez dakipa, unibertsitatean bai, ze gero ja motivazioa sartu zitzaidan, baina ordura arte ez, nahiko txarra. Nitzan berritxua, nitzan despistatua, txintxua, baina berritxua, beti ondo pasa nahi nun, dantzatu, aktore lanak egin, en fin, bai. Eta logutu duzu noiz bai aktore lanetan ibiltzen. Ez, diot errespetu bat gainera horri, aita aktorea zen, anaia ere bikoizketa aktorea da, eta pasada eta urtzaroa, aita gontzen antzerki eskolan eta obra lan pilo batetan, jiratan, eta bizi izan duet antzerki mundua barrutik. Eta diot errespetu handia, ez dut balio. Eta deitxo, zure aita goenkalen egon zen. Bai, Jose Mari. Bai, bueno. Hogei gaztean zaude. Zenbat dute gira saioan. Eski horrek gazten ez, beti gaztean. Esan dizut praktikak egin ditula, eski nire lehenengo kontratu izan zen gaztean, kontratu serioa. Eta gaur arte, beti gaztean. Hombre, gero gauza txiki batzuk telebista, baina beti gaztean. Didan, hasieran ez zuen izen hori, izena zuen salgai. Baina zen goizeko magazina ere, deitzen dugu iratzargailua, programa despertador. Eta izena zuen salgai, ekipo desberdinarekin, eta gero Joseinarekin didan, ia 20 urte, goizeko ordu horretan. Eta kontaidazu, ze ordutan irakitzen duzu begia? Irekitzen ditut begiak 5etan, baina batzutan naiz esnatzen, esnatzen naiz gero 10etan edo. Gauza bada jeiki, eta beste bada esnatu, 5etan. Eta nola egoten duzu? Oso goizo geratzen naiz, asteburutan zine parranda egin ze lo hartzen dut leku guztietan. Daukat ordutegia barruan, orduan gauetan saiatzen naiz 9:30 ohia juten. Eta nun bizitzea Ordizien? Ez, Ordizien jaio nitza, baina Donostin bizi naiz. Betidanik. Hobeto. Bueno, bai, etortzeko eta... Etortzeko. Betela inbagoi edu. Bostetan autobian. Bai. Bueno, bada jendea, gure bekaduna behar zeindik etortzen da, egunero, Andrea. Eta Julen. Etortzen da, Julen Tolosatik. Baina Julen bizia da, Nik Korosetik honea, gehiago tarratze, Julenek Tolosatik honea baino. Bazpare ez dut esango nola tortzen dan. Bazpare. Esako beha, telebista, baina, programa egin duzu, egunero eta Finlandia, zemoz salto horiero. Bai, bueno, horiek izan ziren aurkezle bezala egin ditudan bi programak, baina gero kolaborazio txiki batzuk ere, epaimaikide eta holako gauzak solaskide, entrevistak egiten eta euskitzerekin eta ondo, gusta ez zait telebista. Telebista daukana da, iruditzen zait ez dagoela zure esku, gauza asko ez daude zure esku. Eta gu ohituta gaude irratian produktua gehiago kontrolatzen. Bai, irratia bakoitzak egiten duna hasieratik egiten du. Orduan zuk kontrolatzen zu esan behar dezun hori hasieratik. Zuk idazten zu, zuk pentsatzen zu nola, zuk lotzen dezu elkarrizketa. Baina telebistan generalean aurkezleek aurkeztu eta gutxi gehiago egiten dute. Orduan telebistan zaude jende askoren menpe eta zaila da, telebista zaila da. Eta lehengoak
pasiotik komentatzen benuna telebistan itxoga zaindu behar duzu, ez? Zer egiten duela telebistak? Itxoga zaindu behar duzu. Bai, itxura zaindu behar duzu, eta gero zure burua ikusten duzu eta gorra egiten da, gero jendeak iritzi gehiago ematen duzutaz, ze irudiak indarra asko dauka, eta jendeak esateizu, da guapa zinan, ez zinan, zer, ropa, bestea. Eta batzutan komentariek jakinin behar duzu eta oituin behar duzu, baina irratia beste modu batekoa da, ez du erretzen hain beste. Ikusiko zaituko irrati lanetan. Bale, oso ondo. Ikusiko eduneko media goizeko aurpegia. Edune abeko zaituko irrati lanetan. Hainbat papeleo, mikrofono, lan asko dela esan dugu, baina pozik, eh? Bai, pozik. Irratia oso aberasgarria da, bai. Bueno, edune, mila esker. Zuri, konbidatzeagatik. Jo, eta zuri, eta ben tokitxo bat iteagatu. Bale, eskerrik asko. Mama, agur! Agur, eskerrik asko, agur!